Gaur Euskal Herri osoko ikastetxeak hustu ditugu eta kaleak hartu ditugu. Alde batetik ikaslean ginen egoera hezkuntzan okerrera dijoalako eta horren aurrean beharrezkoa delako ikasleen artean borrokarako grina piztea eta gure interesatara egongo den hezkuntza bat aldarrikatzea, hezkuntza sistema sozialista. Beste alde batetik seinalatu nahiko genuke hezkuntzan ematen ari den, gizartean bezala, hezkuntzan ematen ari den gorakade reakzionarioa, hau da, batez ere ideia matxisten eta arrazisten zabalkuntza, islatzen dela bai erasotzaile matxistetan edo irakasle fasistetan, eta hauei aurre egiteko beharra azpimarratzen dugu. Horren aurrean, gorakade reakzionario honen aurrean, gorakade reakzionario eta fasista honen aurrean, uste dugu ikaslean gilok lehen lerroan egon behar garela ikastetxetan, eta bai ezigunetan eta bai kaleetan, gorakada honi aurre egiten, eta testuinguru honetatik, bai alde batetik, gerra eta langileon miseria dakartzaten egungo alderdi ezkertiarrek, eta bai eta ultraeskuineko alderdi politikoetatik kanpo antolatu behar garela, horretatik kanpo antolatu behar garela, eta bide iraultzaile bat hartuko duen ikasle mugimendu handi bat sortzea ezinbestekoa dela testuinguru latz honi aurre egiteko.